zu entzutea izan da. Taktika nolakoa zaren ikastea, simulakrotan ez galtzea izan da. Gure artean oia lik ez jartzea, hitzekin zubi zuntxi ezin bat altxatzea, egiazkoa izatea izan da. Estrategia simpleagoa, zure bihotzera heltzea izan da. Taktika txirafaltxurik ez saltzea, kasu nirekin izatea izan da. Taktika aldamenean nor egotea, zure baitan geratzea izan da. Gure artean oia lik ez jartzea, hitzekin zubi zuntxi ezin bat altxatzea, egiazkoa izatea izan da. Estrategia simpleagoa, zure bihotzera heltzea izan da. Estrategia simpleagoa, zure bihotzera heltzea izan da. Lazu nire harri izatea izan da. Zuk ni behar izatea. Aupa hor!